beteriko urri txuri bat, ekaitzak urruntzen duen hodei bat, ta bihotzak nere eskuak idatzen duenean, hasiko naiz marrazten zure arpegia. Iraganeko momentuak, elkar loturiko bizilueta, ordenik gabeko pintzeladak, begirada gozo-gozoak, buztitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza. Buztitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza. Bion arteko koloreak, saiatzen naiz egunero gogoratzen, ametxeetan ikasitakoa, bion martean maitatu izan duguna, iraganeko momentuak, elkar loturiko bizilueta, ordenik gabeko pintzeladak, begirada gozo-gozoak, buztitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza. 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 Beteriko urri txuri bat, ekaitzak urruntzen duen hodei bat, ta bihotzak nere eskuak idatzen duenean, hasiko naiz marrazten zure arpegia.
iraganeko momentuak elkar loturiko biziluetak ordenik gabeko pintzeladak begirada gozo-gozoak bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bion arteko koloreak saiatzen naiz egunero gogoratzen ametxeetan ikasitakoa bion martean maitatu izan duguna iraganeko momentuak elkar loturiko biziluetak ordenik gabeko pintzeladak begirada gozo-gozoak bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza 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 beteriko urritxuri bat ekaitzak urruntzen duen hodei bat ta bihotzak nere eskuak idatzen duenean hasiko naiz marrazten zure aurpegia iraganeko momentuak elkar loturiko biziluetak ordenik gabeko pintzeladak begirada gozo-gozoak bustitako
Kaixo, Gabon, ongietorriak, ongietorria ere gure publikoari, hemen ona etorri dena. Ongietorriak aiaraldea.eusen zuzeneko emanaldi honetara, eta gaur, Laudioko bi musikari, eskarmentuko bi musikari ditugu gurekin, eta, Power Rangerak egiten zuten bezala, Megazord bat sortu dute, eta orain euren proiektu propioa daukate, biek, eurek azalduko dute, animali bati egiten dio referentzia. Eta, lehenengo galdera, Egoitz, Xabi, nola bukatu duzue zuen indarrak batzen proiektu honetan? Betidanik ezagutzen gara eta justo proiektu hau edo ez dakit horrela detuko nuke nuenik, baina hasi zen duela bi urte, duela bi urte deitu ziguten udalekoek kontzertu bat egiteko eta momentu horretan bizi ginen batera, Egoitz eta biok, eta hasi ginen hor Egoitzen makinitekin eta luparekin eta horrela jolasten pizkatxo bat nire abesti batzuk prestatzen eta han hasi zen. Gero ja, bi urte pasa dira eta esan dugu, jarraituko dugu kontzertuak egiten. Eta nondik atera da izena? Nik ez saltzen dut. Hau izan den movida... Movida da, gu gaundela horre sofan. Proiektuaren izena, deitzen da, Txerri la Rosa edo Cerdito Rosa. Eta gauza da, ikusi genuela Kiko Venenoren elkarrizketa bat, eta galdetu zioten ea berak ze pentsatzen zuen Zetangana, Rosalía eta bien basegoen pizkatxo bat horre kontroversia ea abeslariak ziren edo raperoak ziren, nola abesten den orain ze garrantzia ematen diogun orain letrari ere, dela oso ez dakit pizkatxo bat Kiko Venenoren movidaren oso diferenteak. Eta berak esaten zuena zen berdin zela, zuk jarraitu behar duzula zure basurdea. Zure basurdea da zuk daukasuna barruan, eta hori el jabalí esaten zuen berak, jabalí. Eta horretan nik dion bueltak, eta egin nuen abesti bat, eta erakutsi nion Egoitzi, eta movida da, gondela hitz egiten, eta zen genuen, jabalí, basurde gurea ez da, txerritxu la rosa bat, pizkatxo bat ñoño, eta hori da, azalpena, ez da okazkorik. Eta orain, txerritxu arroza hori, nola eman diozue bizitzaz? Ez dakit lehen aipatu duzu, ez? Hasi zineten, zure abestiak moldatzen, nola bait? Ez dakit garatu duzuen beste modu batean, sortu dituzuen abestiak bion artean, nolakoa da sorkuntza prozesu hori? Hori Xabiren kantuak dira, bere diskotan eta bere dauden kantuak dira, eta bai, ni jartzen du nire puntua horre loop pedalakin eta nire historiakin jartzen dio nire berokitxo bat hor, eta hor dago kimikatxo hori eta horretan datza historia. Zintzen galdera? Hori, nola da sorkuntza prozesua apurtxu bat? Sorkuntza hori, elkar bizi, berak esan dagoena, elkar bizi izan dakoa, bere txan bizi izan nintzen hori COVID eta gero egin zidan noran lekutxo bat, eta hor, ideia hor hasi zen. Eta egin dituen bizpairu 5 kontzertu lau ez dakitzen bat, eta horin berriro batu garak Cerdito Rosaren inguruan, ideiatxo bat buruatu zitzaiolako Xabiri eta orain kontatuko diguna, no? Bale, Xabi, kontatuko diguzu ideia. Gero nik badukat beste galdera bat, baina ja bota duzula zubia, zeharkatuko dugu, ez? Ideia bazen hori, niretzat Egoitzekin gauzak egitea, izan da superinteresgarria, azkenan nire idazteko era da super rollo bakarlari.
Eta Egotzek badu beste puntutxo bat, eta niri asko lagundu dit horretan. Abestiak badira askoz dinamikoak, ez dakit, baukate sonoritate super ezberdin bat, eta niretzat izan da pasote bat, eta, bueno, hori, eske, nik ez nioke proiektu horrelako zerbait deituko. Movida da, hori, nik baneukala idei bat bidaiatzea musikarekin, eta proiektu honek eman digu aukera joatea orain Mexikora, eta joango gara otsailaren 20an egingo ditugu kontzertu batzukan eta bidaiatuko dugu. Basikamente, goaz bidaiatzera eta kontzertu batzuk ematera. Hori da, Zordito Rosaren mobidan dia. Eta non egongo zarete, edo zein da plana, zein da road movie horren leitmotiba? Bueno, nik esatu dut. Hasieran baitugu, oraingoz baitugu, fijo, baitugu 3. Eta gero baitugu beste 3 palau, fijo izango direla. Bai, hori. Eta gero han ikusiko dugun zenbat ateratzen diren, ez dakigu. Gongo gara, plana da DF egotea, gero Morelia, badago beste estatu bat ditzen dela Michoacán, bagoela hor gertu, gero Guadalajara, eta gero bueltatu DF-era eta Oaxacan bukatu. Oaxacatik jaitsiko gara bai Mazunte eta Zipolite Atlantiko partera eta hori seguramente beste gauzatxoren bat ingo kontakturen bat dago handik, eta egia esan da hori, bidaia esan zian, tío, vas a Mexikola, sujétame el cubata, fue como en plan... Berotu zinetela. Hori da, eta bidaia da, garrantzitsuna da, igual bidaia egitea, esperientzia eta hori, eta musikaren bitartez, musika beti hurbiltzen zaitu jendearengan, beti da musika da hizkuntza unibertsal hori, eta hori, DFN egingo dugu terrazatxoren bat, edo ez dakin horren etxean, beste musikari batzuekin, ja, hor kontaktua, igual gitarra barik basoaz, igual tardatzen duzu bilabeteen konektar, edo ez, baina gitarrakin como que berehala, eta da instrumentu oso polita, hango kultura eta hango jendea ezagutzeko, eta hori da. Eta nola sortu dira harreman hauek, bazen dituzten lehen, edo deitu dituzue ate batzuk, edo nola izan da kontua? Hasiera batean, pare bat kontaktu genuzkagun, Bartzelonako lagun bat, bada, omen dauka Oaxacan, evento kulturalak eta egiten dauen dituzten leku bat, eta horrekin jarri ginen kontaktuan. Batean baietz, hori gabizitxoiten ea beste leku bat, emoten diguten baietza. Gero, Sabiren bitartez ere beste lagun batzu ditugan, eta DF-en, gero horre Atlantikoan daukandi lagun bat, eta horren bitartez seguramente ingo dugu zer gehiago. Kontaktuak. Dena den, esaten duzu ez, bidaiatzea, musika ez da lehenengo aldia zuentzat, alde batetik Xabik egin du bere aldetik egin ditu bidaiak, egin ditu birak, eta zu egoitz ere egon zara, egoten zara gaur ere, biran, urteko zati desente bat, zer ematen dizue bidaiatzeak, zergatik, errepidera, kasu honetan, airera ateratzea, musika hori partekatzeko, edo ze pizgarri da zuentzat zuzenekoa eta zuzeneko kanpoan? Bai, nire kasuan ni hau izango da lehenengo bidaia edo horrela ulertuko dutela nire abestiak. Nik egin ditut zerbait hor, birritan Europatik eta, karo, hor bazen exotiko puntu bat eta ere niretzaz bazen oso erosoaz, ez zuten benetan nire musika, nire letrak ulertzen eta azkenean bazen nik banuen horrelako, ez dakit,
erlaxatu agoan nengoen, eta bai, eta hori esan duena egoitzek, bai, konexioa sortzen da horretan, ez? Osea, ezagutzeko era oso diferentea da. Nire kasuan adibidez, nik baukat arrazotxo bat, eta da, osea, nik oporretara joaten banaiz, osea, zerbait egin behar dut. Osea, eske bestela ez dakit, eta musika da gauza superpolita, hori konpartitzeko, eta jendea ezagutzeko, eta ondo. Hoi, zure kasuan, hori Green Valleyrekin egiten duzu birak, bueno, zure kasuan agian ez da hain neurtua, ez? Mexikon apur bat neurtu duzuen, nora joan, nora torri, Green Valley suposten dut dela agertzen dena, ez? Beste modu bat. Bueno, neurtuta dago ere, osea, da historia profesional bat eta osea, udan egiten duzuna ja negutik lotuta daude, osea, birak eta da beste rollo bat, bira Latinoamerikan egon garenan, bada oso kurratua dagoen bira bat, osea, iraian egin genuen 6 herri 11 egunetan, osea, Uruguai, Argentina, Chile, osea, faiatzen baldin badu zeus error, osea, egon behar da oso lotuta, osea, oso pentsatuta, ez da hain hippie, hain improvisatuta. Gurea bada asko gehiago. Orduan da más pro, en el sentido de que heltzen zara aireportura, badator laban, hotelera, soinu froga, dena, osea, oso ondo pentsatuta. Badago hor burbuin batzut pentsatzen dituztenak olako más profesional. Eta joko duzue talderen batekin, edo bakarrik, edo baliatuko duzue Green Valleyren talderen bat, ezagutu duzun talderen bat, holan eurekin jotzeko, non izango da? Azkenean, adibidez, Mexikon DF-en joko ditugu 2 kontzertu hasieran, eta bat izango da leku batean dela La Casa del Rolti, dela bai, etxe kontzertuak egiten dituzte, eta hor jo egiten dute, ez dakit horrelako Mexikoko jende ez famatu, bueno, famatuak ere. Eta hor uste dut bakarrik egongo garela. Baina gero, ostegun baten, jotzen dugu nire lagun baten etxean, eta hor bai egingo dugula kontzertu bat hor egongo da uste dut kuarteto bat, musika klasikoko kuarteto bat, eta dantzari batzuk eta horrela. Eta gero bai Guadalajaran badaudela begiratzen Venezuelako, Kolombiako kumbia talde batekin ere. Osea, bai, badago bizkatu bat, oraindik ez dago ezer finkatuta badaude bilatzen, baina bai, gauza da, bari, musikariak ezagutzea, jendea ezagutzean, eta bai, pues ondo pasatzea, basikamente. Ez dakite goitz, zeo zer gehitu nahi diozu, honi... Vale, ondo bat dituzue, agian eskainiko diguzue abestitxo bat, eta, bueno, gero jarrituko dugu elkarrizketarekin. Venga. Egun txuri beltz batean utxik zeuden ahotsen abestia, dantza zinezko musika, talagun bakarra itzalen argia, zarata logeratu zenean, gaueko zerutik udako elur maluta, nire eskuan dantxari, iziltasuna lekuko bakarra, bira eta bira, begietara begira, bira eta bira. En un día blanco y negro, la canción de les pues puide,
música impossible de ballar y la llum de les ombres única companyia quan el soroll es va quedar dormit del cel de la nit un floc de neu d'estiu ballant sobre la meva mà el silenci acompanyant girant i girant mirant als ulls girant i girant vira eta vira girant i girant vira eta vira girant i girant vira eta vira jarrai dezagunegan girant i girant seguim volant vira eta vira jarrai dezagunegan girant i girant seguim volant vira eta vira la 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 girant i girant la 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 eta vira la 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 girant i girant. Bueno, apur bat zera, bidai hau beste leku batera bideratzeko, abesti honetan daukazu, zati bat kataluniarraz. Agian, azalduko dugu zein den zuen harremana, herrialde horrekin, ze nik uste ezberdina dela zuen kasuan, ez? Bai. Bueno, abesti honen historia hau izan zen nik badaukat lagun bat, Amurriokoa ditzen dena Aritz Esnal, eta hau da bigarren abestia egiten duguna batera, berak letrak pasatu zizkidan eta nik gero musika jarri. Hau izan zen bere eskontza oparia, ze bere emaztea Kataluniakoa da. Eta, bion artean egin genuen abestia, euskarazko parte batekin eta Kataluniako parte batekin. Katalanezko parte batekin. Eta hori da nire konexioa Kataluniarekin. Eta, zure kasuan, lotura hori asko sakonagoa da, ezta? Hombre, 15 urte egonez bizitzen, Bartzelonan, así que badaukator beste bizitza paralelo bat, baina badaukatan esperientzia oso sakon eta polita 15 urteko esperientzia. Eta ze suposatu zuen, ez dut hor nolabait, agian zure ibilbide profesionala hasi zen Katalunian edo hasi zen Bartzelonan, ze suposatu zuen mugarri horrek zure bizitzan? Astea profesional moduan? Bai. Ni profesionala naiz, dirua ematen didalako, baina egia esan, horretaz biziz naizelako, baina orain ondo, urte batzuk ondo doa, baina datorren urtean adibidez, puede que deje de ir bien, ez da musiko profesional, ni ez dakit, autodidakta naiz, ni ez dakit, Green Ballerekin naiz profesionala. Hori izan el punto. Eta, egia esan, ni Bartzelona joan nintzen a la aventura. Eta gero, Green Valley bere fruituak eman zituen, bazen como la excusa... Ez geneukan pentsatuta, egia esan. Joan nintzen ni, etorri ziren besteak, Gasteizen hasi ginen Green Valleyrekin. Historia, eta joan ginen ara, baina nik kamarero moduan bestean mudantzak egiten, izan zen como en plan, bakoitza bere esperientzia bizitzarekin, hori plurikulturalitate hori, eta nintzen musikari moduan joan Bartzelonara, en plan, joan nintzen a vivir la vida. Eta, musikari moduan, biek daukazue oso bestelako ibilbidea ez. Zure kasuan, laburbulduko diguzu, apur bat, zuk izan duzun ibilbidea,
gaztetik oso gazte hasi zinen, ez? Musikarekin? Bai. Ni hasi nintzen hemen txaranga batekin, ez du goratzen. Ez du goratzen izena, hori, tamborra jotzen, gero txistu taldeekin pasakaiak egiten, eta horraz eginen, eta txistuen hori kultura, ez dakit nola ditzen den orain leku hori, zer dagoen hor. La banda ensaiatzen zuen lekuan, etxe hori. Bai, musika etxea, orain... Eta hor utzi ziguten, edo erdi estrangiz lokal bat, eta ziginen okerreko bidea montatzen banda bat de estrangiz hor, eta hor ziginen jolasten instrumentoekin. Baina jolas bat bezala, agia za, osea, en plan... Hori izango zen, 80. hamarkada, ez? 80ko hamarkada. Bai, hori da. Eta gero, bueno, nire harremana intimoa musikarekin beti izan dut hor nire home studioa, nire historiak eta nire kantuen bitartez nire terapia egiten du, nire crecimiento personal, edo lako zeo zer, esango nuke musikaren bitartez nahiko lotuta nagoela horren inguru, horregatik edo, ez dakit, da, zergatik egiten dut? Pues porque no podría no hacerlo, ez dakit. Bai, barrutik ateratzen zaizun bai, gauza bat. Olako zeo zer. Eta, bueno, hortik Bartzelona joan, Green Bailerekin, bueno, arrakasta izan duzue, ezkenean bai. Erreferente bat zarete zuen generoan, gutxienez. Nola harrapatu zintuen horrek? Zezuk esan bezala, ez duzu egiten diruagatik. Ez bazenu kobratuko ere... Egia esan, gogoratzen dut Anderrekin hitz egiten Bartzelonatik eta batean jendea gurtzen zaitu edo metroan, eta boomea, ez dakit, 2006an uste dut izan zela. De repente jendea kaletik, eta no sé, iba la hostia. Eta ez gu egia esan ez gin konturatzen. Batean zoaz binarro batera, kantu guztiak, baina ez ginen oso konstienteak. Ni lan egiten nuen taberna batean, eta batean apurka, hori, baina, bueno, ez da Michael Jackson, osea, arrakasta da, talde bat ezaguna, eta, bueno... Ez dela gutxi, ez dugu garrantziak endu. Bai. Eta hori Latinoamerikan ere flipatu dugu, jiratanetan jendea da pasada bat, eta hori da, ez da, hori da, osea, ez ginen oso konstienteak. Eta gero alde batetik, bestaldetik, daukagu Xabi, Xabi, esan duzu, nahiko bokazio berantiarra izan dela zurea, ez? Bokazio... Bueno, nahiko berandua. Bai, karo, osea, ni txikitatik jotzen nuen gitarra, baina beti zen, eta etxean abestu eta horrela, baina lautxan diarekin, izan zen, hori, nik uste dut lehenengo abestia egin nuela, nik banitunean 28 urte edo horrela, eta baditut 39. Eta lehenengo maketa txeko bat atera nuela izan zen 32rekin, osea, bai, 32rekin. Eta hori, eta hortik aurrera, pues, ez dakit zergaitik, baina hasi nintzen kontzertuak egiten, eta jendea ezagutzen, eta horrelako karrakekin gauzak konpartitzen eta horrela, eta bai, oso posik. Eta gero, bueno, esan duzuenean, elkarrekin bizi zaretela, pues niri etorri zait, alako musikari sitcom bat burura, ez dakit nola bukatu zenuten elkar bizitzen, eta logikoa ote zen proiektu berean bukatzea modu batean edo bestean. Claro, jode, azkenean, egotxe torri zen konfinamenduaren ondoren, etxera, eta nik behar nuen norbait etxean, eta berak behar zuen etxe bat, eta azkenean, izan zen superondo, azkenean egin genuen konexio bat, eta hau da, orain bakoitzak bizi da bere lekuan, baina planak ditugu batera. Eta ez konexio musikala bakarrik, bai, espirituala ere, ginen oso laguna, baina batean, pues, sakondu dugu ere dimentsio horretan ere gure harremana, eta ni etorri nintzen laudir, no tenía donde caerme muerto, Bartzelonan joditu zen dana, hori COVID-a dela
eta Xabi gutzi zian logelatxoa, osea, hori izan zen... Bai, zen musikari profesionalentzat, Claro. COVID-a izan da... Eta gainera justo zabaldu ziguten ateak, osea, etzetik irten alginenean, claro, ez genekin zer hostia pasatzen ari zen, osea, lo mismo, muy pal pueblo cagando, hostia, fue como laudiora noa, ez dakiz erari pasatzen, baina banoa herrira. Eta Xabik zabaldu zian atea, así que... Eta nolakoa da bi musikarien arteko elkarbizitza? 24 orduz musikari buruz hitz egiten, eztabaidatzen, edo Bueno, hitz egiten bai. futbola, edo nolakoa da bizitza? Bueno, izan zen, hitz egiten bai eta musika asko entzuten eta azkenean, egoitzek badu gauza bat eta egoitz beti dago jotzen, beti. Berak esango du ezetz, baina ez, egunero 3-4 ordu tranquilamente. ¿Qué dices, tío? Jode, ezetz. Nagor, grabaketak. Jode, hori, grabaketak eta, egoitz eta crack bat. Eta, bai, baina, bueno, ez dakit, azkenean elkarbizitza bazen normala, egoitz beti sukaldatzen zuen, nik beti fregatzen nuen, pues hori. Filosofadak. Hori bai. Eta musika asko entzun hori bai. Eta orain ja zaudetela elkarrekin bizitzen, zer eraman duzue bakoitzak besteari lotuta? Esperientzia horretatik, zer? Bai, zer eraman duzu zure etxera, Xabirena, espero dute objektuaz izatea? Laguntasun, maitasun hori lagun baten ganako, pues, ez dakit nola esan. Bai, lotura estuagoa edo. Forjao, bai, hori argi eta garbi. Eta asko ikasten da, ez dakit, Xabi bezalako pertsona batekin oso pertsona berezia da eta ez dakit, asko maite dut. Eta, bueno, zer espero duzue? Bueno, epe motzean badaukazue bira bat hemendik, ez? Euskal Herriatik bertatik. Gero Mexikora joango zarete, gure txerritxu arroza ikusiko dugu beste leku batzuetan, edo ez du bilbide gehiagorik egingo eta lukainkak egingo dituzue txerritxuarekin, zer egingo duzue? Bai, bueno, Euskal Herri turra ez da, izan da Aiarako turra. Eta, hasieran nik flipatu nintzen pizkatxo bat, eta zen nion egoitzu, bagoaz Bartzelonara eta Madrilera eta Donostia eta Irunera, eta zen zidan, a ber, hengo ditu gauza errezak, eta gila da, bazeukan arrazoia eta egin ditugu hasi ginen, Laudion egin genituen bi, gero, eta pasan aztean, gero Basaurin, pasan aztean egon ginen... Gordesola ere daukazu. Gordesolan eta Amurriokoa pasote, super polita. Eta gero bihar badauka Gorduñan, Zutegi tabernan. Eta gero ja bukatzen dugu ja Otsailaren 9 Okondon, Zigor. Bai. Eta 11 Bilbon, taberna batean ditzen dena Singular. Eta hori, zuen asmoa da agian gero hori Barcelona Madrilera joatea edo patxada sartzea edo... Printzipioz gaude egiten hau, ez dakit, muskulo apur bat egiteko Mexikora joateko esperientzia hau bizitzera. Eta handik etorritakoan ze sentsazio eta egia da montatuta dagoela ja, osea, gauza da pues agian lo guapo es que no nos va a dar la vida en ello, en plan ez gabiltzala orduan da el placer de, guazen Barcelona bizpairu kontzertu, pues seguro, baina, etxedo Madrili, o sea que ez da eskusa bat, baina dako zeo zer kontatzeko eta bueno, el comodín de... Bai, esperientzia hori da. Zuela bizio gehiagorik. Eta Mexikorako bidaia bueltarako badauzue itzita edo berutu zaitezkete eta luzatu? Etorri behar, bai. Lan egin behar dugu ez hilabete bat bakarrik. Datorren urterako, igual. Datorren urterako pentsatu behar dugu, igual Mexikon ez bada, ondo ateratzen balein bada urten, pues, jo que sé, datorren urtean Kolombiara. Urrengoa, ez dakiz, holako hori da. Guapoa da, pues, joata 3 hilabete, no? Ose, azken finean, hilabetea pasatzen da, osea, dela que llega, osea, pasatzen da osoarin. Baina, bueno,
Momentuz izango dugu txarritxua luzerako. Ez da, San Blasean ez da bukaetuko. Eta, bueno, ez dakit zeozer tintontzian utzi dugun, ez dakit zeozer aipatu nahi duzuen, bestela, publikoari luzatu dizaio. Eskerrik asko publiko, Soraya, eskerrik asko. Gonbidapena, nahi badu galderaren bat egin, edo aukera dago. Bestela, ingo nik azkenengo galderatxu bat, tutxiko dugut artea norbait ere internet baliatu nahi duen galderaren bat egiteko. Eta, galdu nahi dizuet, zu, Xabi, beti moldatu zara gitarrarekin, nolakoa da izan den jauzia, beste soinuetara, beste soinuekin zipristintzera, eta zure kasuan, zuk esaten duzu, Xabik behintzat esaten du, 3 orduz, hor zaudela trasteatzen kontuekin, ez dakite zuk zer atera duzun, musikalki, txerritxu honetatik, eta Xabik zer atera duen. Hombre, ni adibidez nabil pedal de loops eta efektuak eta horrek ez naiz oso abila, horrekin asko ikasten ari naiz, mundu hori birdeskubritzen. Ezagutzen nuen apur bat nire gauzatxoekin, baina Xabirekin ari naiz apurtxu bat gehiago sakontzen horretan. Eta gero, energia ere, ez dakit, beti ikasten da zer. Espazioa, momento presente hori, kontzertutan, eta beti ez dakit. Zuzenekoetan ere ari zarela por bat neurria hartzen ere, ez? Bai, eta musiko guztiak dira ezberdina, Xabirekin sentitzen da gauza bat, eta ez dakit, hor buscando el flow. Eta zu, Xabi, ze atera duzu esperientzia honetatik? Musikalki. Bai, musikalki, egoitzekin jotzea da, lehenengo da oso raza, baina, esan behar da, hasieran, errespeto handiaz hartu behar duzula, egoitz zerbait badauka, da, super kreatiboa, jotzen du super ondo, jotzen du dena, baina gauza daukala el flow. Eta hori da, azkenean da, zuke egon barazara, ere nik sentitzen nintzen, egon behar nintzela hor maila horretan, eta azkenean konturatzen zara errezagoa dela, azkenean da, pizkatzu bat ustea, disfrutatzea eta gauzak, baina nik musikalki egotzekin, ikasi dut la tira, asako, nola abestiei ere era errez batetik ere enfokatzea, eta nolakoa, agian hau ez dugu inoiz hitz egin, baina nola konektatzea hobeto besteekin, hori asko ikasi dut, asko. Ederto, uste dute zaigula sareetatik galderarik heldu. Orduan, gaurko emanaldia agurtzeko, utziko zaituzte zuek bakarrik holtzan, jaitsiko naiz, eta, zuena da tartea. Eskerrik asko. Zuei. Kolorez beteriko horri txuri bat, ekaitzak urruntzen duen odei bat, bihotzak nere eskuak idatzen duenean, hasiko naiz marrazten zure aurpegia. Iraganeko momentuak, elkar loturiko bizi nubetan, ordenik gabeko pintzeladak, begirada goxo-goxoak, bustitako paper batean
jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bion arteko koloreak saiatzen naiz egunero gogoratzen ametxeetan ikasitakoa bion martean maitatu izan duguna iraganeko momentuak elkan loturiko bizilueta ordenik gabeko pintzeladak begirada goxo-goxoak pustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza jarraituko dut marrazten nire zure bizitza jarraituko dut bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza eskerrik asko. Beteriko urritxuri bat ekaitzak urruntzen duen hodei bat ta bihotzak nere eskuak idatzen duenean hasiko naiz marrazten zure aurpegia iraganeko momentuak elkar loturiko bizilueta ordenik gabeko pintzeladak begirada goxo-goxoak bustitako paper batean jarraituko
bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza. Bion arteko koloreak saiatzen naiz egunero gogoratzen ametxeetan ikasitakoa Bion martean maitatu izan duguna iraganeko momentuak elkar loturiko biziluetak ordenik gabeko pintzeladak begirada gozo-gozoak bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza. Kolorez beteriko urritxuri bat ekaitzak urruntzen duen hodei bat ta bihotzak nere eskuak idatzen duenean hasiko naiz marrazten zure aurpegia iraganeko momentuak elkar loturiko biziluetak ordenik gabeko pintzeladak begirada gozo-gozoak bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza bustitako paper batean jarraituko dut marrazten nire bizitza
bion arteko koloreak. Saiatzen naiz egunero gogoratzen, ametxeetan ikasitakoa. Bion